Arratsaldeon, Uztaileko udalbatzai hasiera emango xau, eta gaurko gai horrenean dakau Uztailan 5. udalbatzaren ohiko osoko bilkuraren akta, onartzea egoki bada, 2. puntuan udaleko erabakitako kudeaketaren berri ematia, 3. puntuan Mutrikuk udala eta Metek Motrik fabrikaren jabetzaren arteko irigintza hitzarmena eta erregu galderakin amaituko dugu. Beraz, Uztailaren 5. aktan inguruan, zoze, aipamenik, Iñigok bai. Ez dakit nire bozka ondo jasota dagoen hitzarmenaren, deba historiko hitzarmenaren inguruan. Abstenitu initea, eta saldu nuen abstentzioa. Ze puntu zen, Iñigo? Bost. Bai, aldeko dagona, bai, hori da, hori, zuzenketa hori mesedez, bai. Zuzen ere, egon ginen debatean horren gai horren inguruan, eta, behintzate bozka... Jasota gatzen da, eta zuzendukoa. Erki, udaleko erabakitako kudeaketaren berri ematian... Zein parkatu? Nik uste dezola bostetan parte hartu alegazio naturtaldeza aurkeztu zen udalako. Ez da abstentzio, izik eta dezola bostetan parte hartu. Orduan, parte hartu egon danok hau batez. Bosketatik kanpo. Bosketatik kanpo, ez dakit, bosketatik kanpo gan. Gaian abstenitu zinean. Abstentzioa da bosketatik kanpo. Bai. Horren ez da bosketatik. Biratuko duzela izan beharren, da la jasoko da. Dakauz, 2008ko ekaineko alkate irigintza eta ongizate alorretako ebazpenak, alkate ebazpenetan, komentatzekoik, irigintzakoetan, 126-ik 147, eta ongizateko ebazpenetan 106 garrenetik 9 Erki, eusen kasutan beti izaten duen bezala, horreko ardoz, eta egon noiz ere argi biden bate hona izan ezkeo, galdetzi da. Osondo, horretaz gain, ebazpenez gain, Rubenek komentatuko dugu pixkat, kontu batzuk. Komentatzeko batetikan, aurreko plenuan esan ginen Urasamendiko maldaren egonkortze lanak esleipenera atata zozela, esan behar dugu 5 enpresa aurkeztu diala, eta bizkat aurkeztuetako dokumentazioaren azterketak egin gabiltza. Esleipenakin jarraitzuaz, komentatzeko abuztu bukaera eta irail hasiera bitxartian ze fetxa honek ez dielako abuztu hasiera ez da fetxa bat ere ona olako gauzetako, orduan komentatu digute abuztu bukaera eta irailean esleitzeko eta prest daukagu horretarako, Iriagirreko espaloia eta igogailuaren lanak esleituko ditugu, ondoren jarraian Dentizineko aparkalekuan lanak, eta hori bukatutakoan Jose Maria Alzibar eta Gaztainetako kaleak lotuko dituen igogailuaren esleipena. Igogailu honen aurrekontu eguneratu eskatuta dakau, ikusitza ze arazo dozen aurrekontuekin eta presioen igoerakin eta ze arazo dozen, orduan aste honetan pasatuko digute, hasi que ahalik eta presio eguneratuenekin esleituko dugu hori ere, iraila bitxartien. Komentatzeko, izartu diru laguntzeta aurkeztu genuela Iriagirreko espaloia eta igogailuko lanak, eta 100.000 euro inguruko diru laguntza bat lortu dula, hori posible etxeko. Bestaletik,
asfaltatze eta margotze lanen inguruan, komentatzeko, aste honetan hasi gehala San Agustin kalearen asfaltatzeekin eta pintaketakin, Isabel Obiano eta Samikoie inguruko pintaketa lanekin bagabiltzala, eta bestaldetik parkeen mantenuen lanen inguruan, komentatzeko Saturranen kartzele hontzan inguru hartako parkearen pixkat silak eta maixak eta txukuntze lanak egin ditugu, Isabel Obiano dagoen parkian ere egurrak ipini, pintaketa lanak eta egiten gabiltza, eta Turruntiko parkian zubi berri xipinireu, mantenu lanetan, zubi berri xipinireu oso gaizki zauan, eta lehenengo gozin deuna heldu horri, mantenu lanakin jarritzeko gero, ez? Bestalde, pasatuan hil honetan, firmatu da Deba eta Mutriko udalen arteko hitzarmena Debako Ibaiko historizuen inguruan, eta irailean hasiko dira pixkat planaren idazketarekin eta egin behar diren txostenen lanen kontratazioekin. Eta bestalde komentatzeko baitxere, Azkeako urakin dauanaen arazua eskuetan hartuta, ingeniaritza batekin harremanetan gauzela, eta beraiek lan egiteko proposamenaren zein goz, pixkat arazoari azterketa etxeko, eta pixkat nondikan orakoak soluzioak topatzeko. Pixkat hori da. Nik ere, nahi noan komentau, aurten abuztuak 15 berreskuratuko deula zarren eguna, 2 urtetan ez da, azkena 2019 nintzen, azkenengo 2 urtetan indala, hola simbolikua, mesia mantendu da, baina geroko omenaldixak eta ez diain. Orduan berreskuratuko deu, abuztuan 15an, mesia egongo da, eta gero hemen mesa ondorenian, amaiketakoa eta emakume zarrenai, eta gizonezko zarrenai omenalditxo bat eingozakoe. Bestela, zoze bat ematek, bestela, urrengo puntua pasatu horretik, bigai nahi ditutela ipatu, eta gauden sasoian onda, Uztailako eta 7, 8 parkatu. 3 egunen malenak amatxu diala, eta hondikan ere izan like goizo malenen balorazio orokor bat etxeko, balorazio azkar bat baina pixkat balorazio pausatu bat etxeko igual goizuei ere izan like, hartuko du denporia, baina iruditzen zat badala momentua esateko, malen jaixen hasieria nahasi eukigen dula, gazte egunan inguruan sortu zen arazuen aurrian, sortu zelako errezian olako egonezin bat, eta egonezinaren aurrian, eta egoeraren aurrian, udal ordezkaixok batu ginean, 3 alderdixok, eta hainbat bilera, 3 bilera inxusine egin genituen, eta, hartu gendun helburu moduan, testu bateratu bat ateatzia, herriratzia, eta lortu gendun, 3 taldiok adostu gendun udal komunikatu bat, eta ura plazaratu gendun, eta oroar, aldetezan nahiko harrera hon daukizuala, eta herritxar asko harrimatu zaku, herritxar asko toki askotakoak anitzak, pixkate hitzarek eskertuz. Orduan, batetik, baztertua izan zan, edo neska ertzainari agertu genion babesa eta hurbiltasuna eta hor onduan egotia, eta bestetik bigarren helburu moduan ere ipintzen gendun bizikidetzan izenian eta jaixak ondo jutia zala helburua, ezta. Jaixak pasa ondoren, nik neuk, iruditzen zat, 2 helburuak ere lortu genituela, eta esan behar dizuet, eta eskerrak eman behar dizuet, maizan zosten 3 alderdixoi, udal komunikatua 3 taldiok sinatzeko bakoitzak bere tokitxik eindako alegina, nik neuk, alkate moduan asko eskertu noala, ondoren eukigendun bombardeo mediatikuai aurre egiteko, ezta.
Orduan, alde horretatik, badakit dano dakigu, ze aldegin eintzan, nik uste aldegin alde guztietatik eintzala, eta eskerrak emati zuet, ariketa, ingendun ariketa aietxio, ezta? Eta ja jaixi lotuta, esan, jaixetako 5 egunak igarota, iruditzen zat esan aldeula, seguruena 2 urtean jairi gabe egon gehalako, baina herri txikan jaso deun erantzuna, berriz ere diot jende, danetako jendiak esan da, ezta? Bai gazte, bai heldu, bai xar, jai oso onak izan diala, oso ondo jundiala, giro ederrian, jende askorekin, eta modu arrakastatzuan jundiala. Nik uste postutzeko gaudela, mutriko erdanok, malen jai eder batzuk euki ditugulako. Horrean, lehenengo balorazio azkar baten hori esan nahi nuen. Gero, amaitzeko, berriz ere dikian inguruan herrian zabaltzen ari dian mesuen eta irudixen aurrian, argibide batzuk nahi ditugu eman, udalak eskura daukan informazioekin. 3 puntu nahi dugu agertu, eta batetik, egisak ez dian mesuak eta irudixak zabaltzen ari diala herrian, iruditzen zaku, Eusko Jaurlaritzak adjudikatu ditun obrak, lanak, dikia luzatzeko dialako, ez beste izetako. Dikia luzatzeko. Bigarrenik, babes dikiaren barruan, ez da beste aktuazioik egingo, ez arrantza porturik, ez piztinako betelanik ere, naiz eta hoiek hasierako proiektuan jasota dozen. Baina aurki ez, hasitza dauden obrak dikian luzapena bakarrik aurreikusten dugu. 3. eta amaitzeko, babes dikia amaitxutakoan ze etorreko dan, etxeko dauan portuko plan berezi berrixak ezarreko dugu. Eta plan horren idazketa, lanketa, hasi ere ez da ino handikan. Beraz, aurreratzia irudibidez, mesubidez, gero zetorreko dan, ez da gaur egungo egisa kontatzia. Gaur egun arrantza portua eta ondorengo lan guztiak, horiek dialako izan daitezke susmuak, izan daitezke mehatxuak, izan daitezke beldurrak. Baina ez dira egisak, ez dira etxera dihoazen gauzak. Eta hoxe da udalak dakan informazioa eta Jaurlaritzak kontratazio plataforman eskuragarri jarritxa dakana eta bertan agertzen dian agiri guztiak dikiari lotutakoak dia, ez beste izeri. Hori ere, iruditzen zaten, esan biharra gendukala, pixkate herriratzen ari dian mezuak eta irudixak nahazmena sortzen ari dialako, eta nahazmen hortan, guk gure informazioare hor nahi dugu ipini, guk dakauna eta dakiguna hoxe dalako. Eta kitxo. Nik ez zauzara esan behar konduke, horren ikura. Hain zuzen ere, leporatu dute imagen horri edatzen hazitan taldeari, leporatu diote fake news, PP Gaybox, gezurretan dabiltzela, hori, benetan hori zaurgarria da, gure ikuspuntutikan, eta onartezina. Eta gauza bat izango dugu, azteko. Alkateak azaldu du, nolan hori, ongo obra dikia da. Tudarik gabe, ongo obra dikia da. Azteko, obra hori da oinarrituta, argazkian agertzen den plan berezi hortan. Gaur egun indarrean dagoena. Gaur egun indarrean dagoen plan berezi hori. Hortan dago. Horregaitik dute almena inolako ingurumen tramitaziorik gabe zuzenian
obra hori lizitatzeko. Oinarritzen diazelako 2004an plan berezi barru horren barruan zegoen dikea aurrera eramateko. Beraz, zein dabil hemen gezurretan? Zer dago indarrean gaur egun? Neri inork, alkate gaur zeuk esan dezu ez dala egingo, momentuan ez dala egingo. Ez dakit, neri Eusko Jaurlaritzatikan inork ez dit esan, hori burutuko ez danik. Inork ez dit esan, lasai ibili, herritar, horrez da ezer egingo. Beraz, indarre dagoen artean, kontuan eukita, erabiltzen dutela plan berezi hori obrak esleitzeko inolako tramitazio berririk gabe, ez diela molestatu ere plan berezi bat egiten, plan berezi berri bat egiten, ezer aurrera eraman aurretik, benetan zaurgarria irutzen zaigu jende hau horrelako mezuak zabaltzea. Guretzako asko zeukerrago da esatea, holako gaiak leporatzea. Eta plan bereziaren, hain zuzen ere... Nigo, ez da debateko puntua, Bai, baina esan dezu puntu bat, gizurretan dabian jende batzuk... Ez, parkatu, gizurritza ez dute dabili. Egiak ez diren, imagina, bueno, bale, berbada, ez da berdina, antzerakoa da. Plan bereziaren inguruan, bakarrik puntu bat aipatu nahiko nuke. Justo gaurko egunean, Uztailako 28, oaintala 8 urte, hemen bi alderdiok aurrera eraman sinatu zenuten mozio bat. Hor plan berezi bat, biok eskatzen zenuten plan bereziaren berrikuspena. Baina erizpideak ezian, pentsa dezagun, dikea luzatu beharko dan, dikea luzatu eta ja argi zenukaten, bai, eta argi daukazu, gaur egun, argi. Baizik eta zer egin ondoren, eta ja, hemen erizpideak argi alertzen dira. Berriro esango dut, bi alderdiok esaten zenuten. Gaur egun, plan berezia, berrikutzi egin beharko lieke eta guk gure udal bezala, gure kooperazioa aurkezten dugu plan berezi hori aurrean amateko. Baina erizpideak, turismoa, kirol arrantza, artizo arrantza profesionala eta akuakultura gure herrian ekonomia suspertzeko gaiak direla uste dugu. Eta horientzako zein tokia proposago Euskal Kostaldean babestuenetako izango den portuko urlamina baino. Orduan, ez dena luzatu. Eta azkenen gauza bai esan nahiko nuke. Horrelako borondate on bat baldin badaka Eusko Jaurlaritzak, zergaitik ez zuten beraien borondate ona Arantza Tapia anderea eta Josu Erkoreka jauna mutrikura etorri ziatzenean Uztailak, joan zen urteko Uztailak 26an. Zergaitik ez zuten esan. Uztailak batetikan, hileontako Uztailan batetikan, ja, espedientea hasita zegoela, espedientea hasita. Hasita zenukate, ez zuten hitzik ere. Olako garbi jokatzen badute Eusko Jaurlaritzak, zergatik ez esan, tranqui mutrikora, hau bakarrik nahi dugu, ez lasai. Orduan, guk enteratu gina, dauna dakit bezala, aurtengo urtarrilean. Beraz, beldurreko kitzia, dudari gabe, beldurra baino gehiago daukago gure ikuspuntutik. Eta, bueno, por eso. Erantzun bat egin dezun galdera bati, bai estapen bati, esan dezu inok ez dizule esan, barrukoa ez da lehingo, hori gogoratzen basea, hiru alderdi konginan batzarrian, portuetako zuzendaritza eta bera aholkularitza hemen izan zianean, antxe esan zeuen. Dikia luzatuko zala eta barrukoa ez da lehingo, ariketa portuko plan berezi berria egin arte. Eta plan berezi hortan, A ber, esan zuten, plan berezia berriztu inbiarko zala. Horrek zesan nahi du, ez dutela ezer egingo, Xavier, ez dutela ezer egingo. Zer egingo deun, ez dakigu, gudakiguna da, oain artekoa kadukautua gehatzen dela. Bai, hemendik aurrez etorriko den, ikusiko deu. Segurazki arrantza portu bat ez da jungo. A ber, inigo, gaur-gaurkoz dakiguna da dakiguna. Hemendik 10 urtea, 15, 20 urtea, ez dakigu zer ego dan. Rafa, zuizilik, Inigo, guk ulertzen hori da mentzat, Inigo, Oain arte dakon hori gaudala kadukauta. Eta inbiar dana, ingo dala aurrea behi da, eta herrixak partartuko dala. Esan zegoen, ate berriak irikitzen ziala oin.
dikea luzatzen zanean, ate berria, bere hitzak, ate berriak irikitzen dira oin dikea luzatu ondoren. Zuzendariaren hitzak. Zer ulertzen dugun ate berriekin? Ba, bueno. Xabi, zuze? Bueno, horreganak esan da, uste bat emate zuzen duen gainatu, baina pasaukoia urrengo gaira. Urrengo gaixa, gaurko punto bakarra, dakau Mutrik Udala eta Mitek Motrik fabrikaren jabetzaren arteko hirigintza hitzarmena. Bueno, hirigintza hitzarmen honen bitartez, nahi den plantamendu berri bat, SR bat eta Motrik eremuetan. SR bat da eremu bat, arauen egungo indarrian dauden arauen onarpenakin 2007an dauena, eta lehenu hori inguru hartan ere, bazien beste eremu hirigintzako eremu batzuk, eremu urbanistiko batzuk, eta SR batekin zituen aurrekoarek, eta berri batzuk jaso, ezta. Kontua da 2007an ez dela horre inolako garapenik egin, saio ezberdinak egin izan dira, baina bere horretan segitzeu, 2008an, 2006ko lurzoru legearen ondoren, 2 urte pasatu horretik, onartu zen plan partziala, zegokiona, eta ordutik, ez da mugimendurik gauzatu, ez da? Naiz eta, esan deten moduan, alegin batzuk edo saio batzuk egin dian. Legealdi honetan, Motrikeko jabetza, Motrik fabrikaren jabetza, agertu zen udaletxean eta plantamendu bat intzuan, eta hor, plantamenduaren lanketan, ikusten zen hor zehose etxekotan zentzuzkuena eta herri xantzako egokixen izango litzatekela edo zer egindare errepidetikan beherako eremua hartuta. Ez bakarrik Motrikeko lurra hartuta. Hori Motrik enpresako lurra eta gero atzealdian dituen beste terreno batzuk, horiek pieza oso baten parte ikusten zian, baina pieza oso baten, ezta? Orduan, hor 6 helburu lortuko liakez operazio hortan, eta operazioaren muina izango litzake aldaketa puntual bat etxia arauetan, SR baten zati bat hartu, hain zuzene errepidetikan beherako eremu mugatu hori, eta Motrikeko lurrakin, unidade berri bat, area berri bat sortzia, eta hortxe itxia plantamendu bat zetako. 6 helburu horrek izango liakez, errepidetik beherako ordenazioarekin herriaren mugak eta maitzia, hemendik goiko plazatik hasi oinez, eta herrira sartzia urbanizatutako eremu batetik. Bigarrena izango litzake Motrik eraikina botatzia eta behin-behineko aparkaleku bat sortzia, tramitazioak irauten duan bitxartian, eta horrekin batea lortuko litzatekena eremu degradatu baten ordezkapen bat. Eta balio emate bat gaur egun degradatuta edo degradatzen ari dan inguru bati. Hirugarren helburu bat ere ikusten zan hor lortuko litzatekela, usuari zabalkundea emango dion plaza bat sortzia, etxe hor planteatzen diazen etxien aurrian, plazoleta bat, bai parkia egon badoan atzian Samikoilan, baina auzo erdigune hortan plazoleta bat sortzia auzuai arnaz emateko, eta plazoleta horren azpixan lortuko litzake beste helburu bat, auzoko aparkaleku bat sortzia, aparkaleku publikua, tipo Fondaberri, eta 50 plaza inguruko izango litzatekena. 900 metroko aparkaleku bat izango litzake. Beste helburu bat izango litzake, 800 metro karratuko lokalak lortzia erabilera sozialeako, udalak kudeatuko lituzkenak.
horrek ere jaso ingo lituzke udalak, eta azkenik, eta behar importantiena, hor etxe bizitza sozial batzuk ere kontemplatzen dira. Hain zuzen ere, 35 etxe bizitza kopuru baten barruan, 34 etxe bizitza izango lirateke babes ofizialeko eta tasatuak izango liakez. Horietatik 17, udalak jasoko lituzke hirigintzako aprobetxamendu moduan, eta udalak, 17 etxe bizitza lituzke jasoko luke orubia, terrenua, ordaintzen dalako aprobetxamendua, eta orube hortan eraiki garritxasuna izango litzake 17 etxe bizitza eraikitzeko. Gero horren kudeaketa udalaken beharko leuke, jakina udalak ez dugu eraikiko, baina hor kudeaketa horretan, udalak etxe bizitza batzuk bai eskuratuko lituzkela beak jabetzan, beak kudeatzeko. Horrean, helburu horrek lortzen diela ikusitza, eta ikusitza eserre baten garapena denboriak erakutsi digula isa ezinezkoa dela, ikusi izan, honi bide ematia, herri ikuspegi batetikan onuraz betetako zea bat zala, proposamen bat zala. Eta horretxo eramantzan batzordea, eta honen plantamendua eintzan. Hemen gatzentzako eserre bat, plan orokorrakin hasiko gea, laste, aurki, eta horrean eserre baten konfigurazio berri bat etorreko litzake, eta hor, dakaun bigarren pendiente gatzentzakun bigarren gai bat izango da, danok ezagutzen dugunez, hor portura juteko errepide intzanian, hor hitzarmen batzuk inzitsun udalak lur batzuk kudeatzeko, zehetxeko, erabiltzeko, bidietxeko, eta hitzarmen horrek, okara espanabil oantxe 20 urte bete dituenak, horrek gehatzen dira pendiente, eta horrek udalak heldun beharko jo gaixai, eta soluzio bat bilatu. Proposamen batzuken beharko dira, ez den naixua guztiz aldauta 20 urte hauetan, eta bintzat lur jabiekin eta itzein beharko da, eta ikusi ze aukera egon daitezken, lehenengo lur jabiekin izketan nina aurretikan, lehenengo geuk ere hasitxagoz azterketa hori etxen, baina ikusi ze aukera ezberdin izan likezen, eta gero herritxarrei eskaini, herritxarrei ez, lur jabei eskaini soluzio ezberdinak. Gero hor aukerak etxeko, ez da. Horre dira pixkat onurak eta mehatxuak edo alderdi txarrak, eta hitzarmena publikatu zen, jendaurrian ipin izan 20 egunetan, martxuan 15 gaune argitatu zen, alegazioak aurkeztu zian, alegazioei erantzuna emateko intzian txosten teknikoak eta txosten juridikoak, eta horrekin batzordea eramantzen erantzun proposamena, eta gaur plenoa dakargu erantzuna emateko proposamena eta hitzarmena bea onartzeko proposamena. Horrean, jendaurrian egondan aldixan, 5 alegazio aurkeztu dira, 5 alegazio horiek 3 multzotan banatu lehik ez, lehenengo alegazio bate ontzan auzotarrek aurkeztua, eta gehiengo zen eraikuntzari lotutako alegazio bat, distantziak eta alturak eta olako kontuak. Oraindik ere hitzarmen fasian gaudenez, oso urruti gatzen da alegazio hori gaitxikan, baina alegazioan adierazitakoak jaso dira hurrengo kontuan hartzeko. Baina berez alegazioa ez da egokia hitzarmenarekiko. Beste bi alegazio egontzian eserre bateko lur jabienak, eta alegazio horietan aipatzen zian eskubide kontuak, lege urraketa kontuak, diskriminazio kontuak beste lur jabe batzuekiko, eta lur
kutsatuaren inguruko argumentuak, ez da? Bueno, bai txosten teknikoan, bai txosten juridikuetan, ez da ikusten eskubideak urratu diazenik, lege urraketarik egondanik, eta diskriminazio zantzuik ere ez da ikusten. Eta lur kutsatuan kontuari dagokionez, ikusten da prozesua tokatzen zakola, horko determinazioak hartzia. Beraz, bi alegazio horiek ere ez esteko bidian jarri dira. Eta azkenik, beste bi alegazio egon dira, hain zuzene bidea ez errabateko lur jabe izan da, bere garaian bidea egiteko okupatu zian lurrazailen jabienak, eta horietan ere, txentzian plantamenduak zian batetikan teknikoak esan daigun, terrenuak kontuan hartzeko sortuko den aria hortan, eta gero bestetik aldarrikatuz, ondala 20 urte egintzian hitzarmen haiei erantzun bat emateko. Orduan, ikusten da, alegazioa ezestekua dela, etzakolako lotzen zehazki hitzarmenari, edo hitzarmenari lotzentzakon puntuan ez talako ikusten egoki, baina, bai esaten dela, punte bat jasotzen dela, lehenengo alegazioen bezala, berez, hitzarmenari lotu gabeko gaixi izan arren, hitzarmenaiei erantzun bat eman biharra badauela. Eta horrek beak eskatzen doala espediente propizio bat irikitzia. Orduan, alegazioa ezestekoa den arren, gaixa hori bai ipintzen zakula mai gainean eta agendan. Orduan, esan dute moduan, gaurko hirigintza batzordetik datorren irizpena izango litzateke 5 alegazioak ezesteko proposamena, eta bestetik hirigintza hitzarmena onartzeko proposamena. Eta 3. puntu bat ere bado, alkate almentzea lankidetza hitzarmena sinatzeko, hori ere oizko kontua da. Baina, lehenengo 2 puntuak, 5 alegazioak ezestea eta hitzarmena onartzea. Hoxe, pixka gaian ingurukua, eta izo zaztueten, Josua, sustantziala edo... Berririk gehitzeko gitxi. Batzordien da gai hau tratatu izateu, behin baino gehiotan, azalpenak eman dituzu eta ez da gauze berririk gehitzeko. Bat etxen dugu, eta ondo. Ni nire familia alegazioak ipini duen bateko bat da, orduan nik ezin ditez valorazioekin eta abstenitu, edo ez da, abstenitu. Ez ja, zalantza dakat, ez dakitz abstenitu, kanpo, geldizanen, ez dakit. Gaixan abstenitu. Bai. Botazioen parte hartu ez. Zer da, gaixan abstenitu eta botazioen parte hartu zen, ez dakitz, bueno. Urrengorako argitu inberko da. Bai, hirigintza batzordeko ekainaren 27ko hirigintza alorreko batzorde informatzaileko irizpinari jarraituz, lehena, hitzarmenari aurkeztutako 5 alegazioak ezestea, bigarrena, udalaren eta metek motrik fabrikaren jabetzaren arteko hirigintza hitzarmena onartzea, eta 3. alkatea almentzea lankidetza hitzarmena sinatzeko. Aldeko bozka? Beraz? Bai, niko nuke bintzatak, argi giderra da dira, azten ditugu, gai honetan, bai, parte hartu. Hoi da. Bai, hoxe. Oso argi gelditu da inigo. Honen beste zerregu galde eta pasatzen gara,
Xabi, eta Inigo. Bai, bueno, gune dugu aprobetxau, erregu galderak pixkat zeuk aipatu dezu, baina, bueno, aurreko hastian, berrixan, izan gendun egoerien aurrian, nire duk gero balerosia saldu. Dudan egon geha, azkeneko momentu arte, mozio bezala gertu, erregu galderetan sartu, baina, denboraz ere justo xamarri biligea, jaixak tarteko, eta geuk, azken aldixan behin baino izan esan deun bezala, mozioak iruditzako azkenian sartu eta pixkat denbora pixkat eman berzakula taldioi mozioak eta aztertzeko orduan erabaki deu erregu galderetan sartzia eta geure balorazioan goetenara irakurri. Mutrikuko EAJak aurreko astean gure herritar batek gaztegunaren inguruan jasotako diskriminazio eta giza eskubide urratze tamalgarri hori ozen salatu eta gaitzetsi nahi du. Herritar honi gure babes osoa eskaini nahi diogu. Aurrera begira eta gertakari triste honek ekarri dizkioken arazo eta kalte pertsonalen aurrean, gure prestutasun osoa adierazi nahi diogu behar duen guztian laguntzeko. Bestalde, udal taldea osatzen dugun alderdi guztiok egindako ahalegina baloratu nahi dugu. Bakoitza bere posiziotik abiatuta, elkarlan eta elkarrizketaren bitxartez, adostasun batera iritsi eta adierazpen bateratu bat zabaltzeko gai izan ginelako. Beste behin ere agerian gelditu da elkarbizitza eta herri aske bat lortzeko bide bakarra dagoela, elkarrizketa eta errespetua. Ez dago beste biderik. Gure aurrekoek hori erakutsi ziguten eta guk ere alexi uste eta sinisten dugu. Elkarrizketa eta desberdinen arteko errespetua elkarbizitza baketsu bat eraikitzeko. Udala osatzen dugun hiru alderdiok, jai baketsu batzuk aurrera eramateko ahalegina modu baikorrean baloratzen dugu. Baina aurrera begira ez da nahikoa, eta pausuak eman beharra dago etorkizunean gertakari antzekoak emateko arriskua ezabatzeko. Hori dela eta, irailetik aurrera, hiru alderdion arteko bilera bat bultzatuko dugu. Gure asmoa da, bertan gertakariak, patxada gehiagorekin sakon aztertzea, eta batez ere, etorkizunean horrelako egoerarik gertez daitezen, udalak hitzarmen edo protokolo bat adostea, jai baketsu eta diskriminazio gabeko batzuen alde. Bukatzeko, Mutrikuko EAJan izenean, babes osoa berriro ere Mutrikuko herritxarrari. Eta gertakari hauek behingoz bukatzeko borondatea eskatu nahi diogu alderdi guztiei. Ia halako baten hitzak egi bihurtzen dien. Bai, ni erregu alderetan, partetik ez nakan, bai pizkat EAJak azaldutuen inguruan, bai gelditzuko nintzake, gure eskerrak bai, beste zuen alderdioi, egin zenuten elkartei, hirurun artean egin elkartei, alkateak esan du, eta Xabierrek bai berretxe du, lan pizkat tensoa izan zen, baina oso nik uste dut, hiru alderdiok egon ginela baikortasunez, eta zuek zuen balorazioan jasotzen dezuen horrekin bat egiten den, esfortzuri merezikoa izan delako. Gero ipatzen dezute iraileko hori, gu prest parte hartzeko horrelako bileretan, etorkizunei begira. Eukidegu esperientzi bat, eta beti da daukagu betzeko, eta horren bidean gu prest. Ados, esan desunakin, eta idatzi gendun hartan, hor parrafotxo bat bukaerako hartan esaten zuen, ez da, elkarbizitza lortzeko bidean, pentsaera ezberdineko pertsonek osatutako herria eraiki nahi dugu, guztiok geuretik eman da, guztiontzako gizartea eraikitzeko. Eta horretean, EH Bildu ere, dudagabe, egongoa. Lehen, pixkat izketan nire talkate moduan da, eta, pixkat alderdi moduan esan dezuen kasuan, pixkat EH Bildu nizen ere, bide horretan gozela adiraztia eta babesa ere dudagabe agertzia neskiai ez da, neska agertzen jai. Bidiga elkarrekin ingo dugu. Hemen lana dakau bidian eta bide horrek
danontzako lekua dakan eta helburu on batea eramaten gaitxuen. Beraz, Inigo, esan dezu ez dakazula erregu galderaik, bale. Beraz, honen bestez, Uztaileko udal batza honekin ja, amaitxuko deu ikasturtia esan dezagun, ikasi geuk ere etxen deu da. Asko gaina, hemen. Eta irailean batuko da berriz. Beraz, etxekoai ere,